Aupa, aupa, iritsia korrika, preso gabe! Txalo, Iruna, txalo, txalo! Aupa, Joseba! Kaixo, Inez naiz, zerbitzaria naiz. Exacto, lo estoy aprendiendo. 1 hora a la semana tengo clase de euskera en Geltoki, que me financia la profesora que me da clase. Genial, osongi. Me gusta mucho, sí. Divertido. Me han explicado que es para recaudar fondos para el aprendizaje del euskera. Y que, bueno, las asociaciones o los grupos de amigos, trabajadores pueden comprar 1 kilómetro y después el dinero va a las escuelas de escuela. Bueno, gu gabiltza bueltaka Iruñan zehar, hola bueltaka. Korrika gutxi egiten dugu, gehiago ikusi.
duela 4 urte, aurdun nengoen berarekin, korrika entzun ja tripatik, duela 2 urte egin genuen pixkat, motxilan, eta aurten nola urrengoan ja oinez egingo dugu. Bueno, egin dugu, uste genuna baino gehiago, eta pozik, azkenean ez, Iruñan, eta bueno, leku guztietan pozgarria da, hunkigarria, eta aldegun nahi dugu, eta bueno, gure ritmora eta iritsi gara, pixka bat. Lau buru bat gato batean baino euskara gara. Ilargirik gabe marea gora, nola bestela, nola bestela. Maitasun eskutiz baten bide luzea. Azken Palestina, askatu! Gora Kuba, gora Korrika! Gora! Gora Entzuain! Gora! San Fermin ikastelako ikasleoia naiz, gero magistritzako praktikak bertan egin dituen eta azkeneko 32 urteak bota ditutan lanean, irakasle moduan. Ezin behar, ikaragarria itzela egin diote, ez? Zerbaitan oinarritu badaiteke euskera Nafarroan aspektu askotan dago, ez? Ekan, eta gizer. Eta ikastonen munduan, eta bai, bere movimentu horrek izugarrizko arrakasta izan du, eta herriti sortu den zerbait da. Berriz ere kooperatiba bada, eta ez dakit nola sortu, baizik eta jendeen artean egiten den zerbait. Eta dudarik gabe, bere publikoak ere ekarri egin du bere ekarpena, ez? Baina bat abestearekin uztartzeko modukoak dira eta aurrera jotzeko beharrezkoak bat abesteak eta behar den guztiak ere ez dira sobera izango. Zabalgunean ere, euskararen alde! Hombre, pixkat behintzat, ez dakit, kontzientzi linguistiko bat piztu jende artean eta, bueno, pixkat taldi geirua edo sortu ez, elkarri babesa eman, eta ia euskerai eusten diogun eta albada sustatu. Euskara bizi nahi zuenako gora